Bat, bi, eta hiru. Zorionak Inigo! Jo ze montre dau. Gara ez dian erurtek? Badakigu, baina zure eguna da. Hoxe, gaur gizonen eguna da. Ai, ama. 1982 urtetik ospatzen da. Eta Kansaseko Unibertsitateko Thomas Oster irakasleak sortu zuen. Zen ez desidade. Ingeborg Breinesek, UNESCOko emakumea eta bakearen kultura programako zuzendariak, gizonezkoentzako nazioarteko eguna aukeratzeko ekimenaren alde egin zuen. Berak esan zuen, sexuen arteko oreka pixka bat emango duen ideia bikaina dela. Nien aurki enau inor zoriondu gaur, eta eskerrak esan. Agian ez zara benetako gizona izango, Begira, Elfarik ziur zu hombre blandengue. Deituko zintuzkela. He detestado al hombre blandengue. El hombre blandengue, no sé, y además... Ama, dio Farik, gizon sistrina o gizon aula edo ez tegize borrotu duela, eta emakumezkoek ere, bai. Valga la palabra. Emakume oso bizia dela, dio. Porque, como bien en otras ocasiones he dicho... Beste berretan esan du filosofo Farik. Bea, bizitza zu lertzen emakumea gabe, nos? Tiene un sentido enorme con la mujer. Ajá, claro, Farik, claro. Pero la mujer baño. Y se aprovecha mucho del hombre blandengue. Uy, emakumea, que aprovecho ateratzen dio gizon naulari. De verdad, por eso digo que el hombre debe de estar en su sitio. Bere tokian. Sin ninguna duda, porque la mujer tiene esos derechos que yo respeto y más tenía que tener, porque la mujer se lo merece todo. Errespetatzen ditu emakumeen. Entzun mukera. Estar ahí, porque además, ante otras cosas, creo que la mujer necesita ese pedazo de tío ahí. Buah, chaval. Begira, norbait... Zema soka gian hola saio bat hasita, Bai, fuerte, hasi gira. Igual pixka gehiago? Venga, jarraituko dugu, ez? Ez. Bai, venga. Begira, norbait pentsa lezake Elfari agian ez zela oso sofistikatua, ez? Baina, sofistikatuagotzak ditugun beste batzuek ere bota dituzte hauek baino, kerragoak, entzun. Ui, a ber. Sean Connery da, You haven't. No, not at all. You think it's good to slap a woman? No, I don't think it's good. You don't think it's bad? I don't think it's that bad. I think that it depends entirely on the circumstances and if it merits it. Yeah. What would merit it? Well, if you have tried everything else. Jo nik uste itzulpena behar dugula, Oain ondarra bakoek espainolezko zatietan azpitula jarri dituztela, guk hasi behar dugun euskaldunok ingeles ezakin behar dugula asumitzen. Aizu, ondarra bak gero tokatzen zan, Ez aurreatu. Baina, bueno, jakin nahi bali badazue, Sean Conneryk esaten duen, gutxi gora bera esaten du, ondo daola, nogizean behin emakumeai zaplastiko bat ematea. Eske, karo, emakumezkok, beti jokin nahi dugu azken hitza eta asko tematzea hortan, eta orduan, beste zeinik ezagunen, beste bide... Beste baliabide guztik agortuta, ez da beste aukeraik, zaplastiko batekin, egoera konpontzezu. Eta bueno, ondo ez da hola, baina bidezko iritu zaiola. Gogoan dut, duela gutxi Sean Connery hiltzenean, agertzen dira horrelakoetan, alako, ez dakit laudorio eta goraipatze joerak, eta gutxitan gogoratzen gara horrelako kontutaz. Gogoan dut beste saskibaloi jokalari batena, ez? Hoxe behar nun, baina, bueno, igual norbaitek irratia itzaltzen du. Itzaldezala. Komentatzea deu, konpin Bernaian jainkoare. 2 milioi eurazo jarri zitula emakume bat bortxatu eta gero horren isiltasun arosteko, ez? Baina hoi ez du komentatzen. Komentatu beharko litzateke beraz Goiuri arro esan, tauzen, ez? Kobe Bryant. Hilago bat irezkia zen dugu. Claro. Baina Kobe Bryanten jarraitzaile guztiei jakintza zuen idoloa ez dela hain pertsona ona. Naiz eta kirolari ona izan horrek ez du beste guztia justifikatzen. Ez, inondik inora. Eta badakizue gaur norre ongo dan poz-pozi bere sofan bota eta gaurko egun apuro eta koinak kopa hon batekin ospatzen. Ui, ama! Nor! Maskulinitatearen dekonstrukzioaren aingura, feminismoaren aliatu zintzoena, binarismoaren aurkako gure Che Guevara, Bertin Osborne! Entzun hau, Su figura ya no es la de los 15, pero el tiempo no ha de marchitar. Ese toque sensual y esa fuerza volcánica de su mirada. Baina zeile esaten gizon hau. Señora de las 4 décadas,
Permítame descubrir Berrogei urteko detrás de esos emakume eta zari da. Bera 60etatik kantatzen, o 70 Grasa abdominal. Grasa esaten. Bai. Bai. Hau da. Aerobikiten ezin Ez da kendu ezin. konpontzen. Aerobikoa, ez mierda esan nahi duen. Esaten du, 15 urteko gorputza ez duela 40 urteko emakume horrek eta ber zertaratera bardun. Ze bertini bere 60 urteekin, 15 urteko Claro. nese gorputzak, eza. Bueno, nahikoa deu, Bai, Nik nik uste- Kromainon gizon honek ez ilu merezi irratiko minutuak. Ederra botu diozu, Bueno, kromaina. Bai, bakoitzari bai. mereziduna, Vale. Hola, Bai, dios. ala da. Bai, bueno, ez dakit hain beste merezi zuen, baina gaurko egunez, 1988an, Vincent Van Goghen Portrait, frantsesez barkatu, ez inglesez. Portrait. Portrait. de La l'artiste artista, Sans Sans Bar. Bar. Bizarrik gabeko artistaren erretratu ez, 71 milioi terdi dolarrengatik saldu zuten enkante batean. Nio? Begira, gian kasualitate hutsa izango da, baina gaurko egunez, Amaia Monterok jakinarazi zuen La Oreja de Van Gogh taldea utziko zuela. Leire Martinezek ordezkatu zuen, eta gaizki pentsatuek diote abesti hau Amaiari eskaini ziotela. Ez da posible, oso gogorra da. Bai. Ez dut uste. Ez. Y no tiene quien le diga que sin maquillaje está mucho mejor. ¿Cómo pudo ser tan tonta de olvidar qué es lo que importa? Las estrellas de un hotel no dan calor. Bueno. Cada noche en el espejo le pregunta a su reflejo: ¿quién eres y qué has hecho con aquella que fui yo? Esa chinita. Nik uste nuen ez, gaur hau aipatu dugunean, baina badirudi Leire Martinezek eta Amaia Monterok sare sozialetan bastanteko liskarra daramatela. Bai, eta bakizu zeinek sortu duen liskarra baita sare Zeinek? sozialetan. Pitingo! Pitingo, what happens with Pitingo? Zer gertatzen da Pitingorekin? Bueno, egun hauetan aitua Pitingo bilduren aurkako txioak jartzen, eta, norbaitek erantzun zion, berak Smells Like Teen Spirit abestiarekin egin zuena hoi bai izan zala txarra, edo hoi bai izan zala terrorismoa, eta Pitingo aserretu da, eta erantzun dio, abesti kaka horri esker diru asko irabazi nuen. Bida Pitingo, hemendik esan dizut. Bertxo honengatik ez duzu sentimorik berezik. Si la luces cuesta menos, aquí estamos, distraídos, soy un tonto, sin destino, aquí estamos. Seko gogorra da, Bai, bira, ez du merezi ez sentimorik, ez da irratsaioko segundu bakar bat gehiago ere, Begira, saioak gizonen egunarekin hasi dugu, baina gaurko eguna benetan garrantzitsua beste zerbaitengatik izan da, eta hori esan gabe ezin dugu saioarekin jarraitu. Esan. 1933an lehen aldiz, sufragio unibertsala eman zen Estatu Espainiarrean eta emakumeek bozkatzeko aukera izan zuten. Beraz, honengatik bai, zoriondu behar dugu. Zorionak horretan aritutako guztiei eta mil esker. Horrela bai, has dezakegu gaurko saioa 97garrena. Azaroak 19 ditu gaur. Eta ungarrena oso gertu dago. Eta segunda. Aztartean. Da gaur. Eta azaroak 19 ditu gaur? Osteguna!
Eta ez dugu saioan lantaldea aurkeztu, orainik baina zuekin asko gustatu zait Bertin Osbornen orkezpen hori. Oiana Maritorena! Atxaldeon, gaixo. Goiuri ez eiza? Baina gaur hitz egin dezakeu. Nola, gizonen eguna dan pentsatzen nuen, Oiana eta ni xilik Barrerula. Arratxaldeon. Nik hau bakarrik ezin dute egin, Mesedez. Hori bai, zuek bazoazte, datozela Elfari eta Bertin Osborne. Horrela bai! Horrela saio bat egin daiteke. Zeateago zen hortzik. Bueno. Gauza honik ez, Pitingok ere gauza honik egin etzuen bezala, baina guk aldarekatuko dugu gaur Killing Me Softly hau ezta. Bai, Pitingok zeber txio txarraintzun. Eta ze hona dana bestia. Bai. Pitingo, bin kontatu zenean Pitingoren anekdota bat Goiuri, tren batean txakurrakin. Bai, nahi zukendatzea. Mesedez. Bueno, Pitingo zijoan trenen bere txakurrakin. Trenen txakurra joan behar dute, sartinean sartuta, eta xalekoan, ruiko parten hor jarrita. Eta beak zemakin txakurra, bere ondon. Esan omentzion, zakit, segurtasuneko, ez dakit segizan zen, norbaitek esan zion, txakurrak ezintzula horreon bere ondon, eta sartzeko transportinean, eta gordetzeko txakurra bere tokin. Eta beak ez, eta horreon zan nola, ez dakit, bronka pixka bat, eta azkenean treneko beste pertsona bat altxazan, eta segurtasuneko izan zion, aizu, mesedez, baina nola izea hola si Pitingo da. Eta segurtasuneko izan zion, bueno, Pitingo o ez Pitingo, nei txakurra narrazak bost. Eta sardadilla. Eta sardadilla, transportinera. Neibin tren batean laportu ziaten ordenagailua. Bai! Eta okerrena da. Baina nola trenen, zulo? Ez. Kafetegi bagoian nintzen, gizon Argentinar heldu batekin, oso gizon interesgarria, izketan hasi ginen handa, ninen txondituta, 80 urte inguruko gizon Argentinar bat horrizketan, bizitzatik, esperientziatik, eta ordenagailuan handoan neukan. Eta batean giratu eta ordenagailua etzeon. Eta gizon Argentinarra bera jabetu zen, tarte horretan, berteara sartu zen bakarra, segurtasuneko ere ez, interventorea zela. Eta okinun bronka pixket, ze konturatzen nintzen gizonura gezurretan, interventoreari galdetu nionean, gertatutakoagatik, konturatu nintzen gezurretan ari zitzaidala. Pertsonei batzutan nabaritzen zaio horpegian ez direlari egia esaten. Eta horrelako batean esan nahizu nahintzazu, baino hango komunera nihua ordenagailuan dagoen begiratzea, eta bueltan agertadila, mesedez. Eta agertu zen. Hoxe agertu zala. Trenari ordu tapiko geratzen zitzaion, eta a ber, bestela, hemen banamanan hasiko gara galdezka, baina azkenean zero reiatuko zea lekutxarrean. Eta agertu zen. Eta gizon Argentinarrekin bukatu nuko amertxazioa. Eta nire maite duta, da, bagoi kafetegitan, trenen kafetegi bagoi horietan, topatzen dituzun bapateko elkarrizketa goxoak, politak, eta benetan aberasgarri diren hoiek. Eta gure izan zen, baina gehiago izan ditut, asko ditut maite trenetako bidaiak, eta batez ere kafetegi bagoi hori. Zerren maite dute improvisatzea. Guain itxita daude. Baina bera intrenek ere ez dute zentzu bera ez. Bueno, baina. Tren bat hartzen baduzu, normalean lanerako arrazoien ati da. Oiana, zure maite dut zein da? Zure antzun ondoren ez, gelditzen naiz, begira, gaur simplea izango da, nire maite duta dantza da, mugimendua, eta nik uste dut nik dantzatzen dudan momentu horietan disfrutatzen dudana eta sentitzen dudana ordezka ezinak direla. Askatasuna sentitzen dut, uste dut dela, ni gehien sentitzen naizen momentua, hori askotan esan izan dut, Eta, ez dakit, eta musika bat entzun, eta barruan ateatzen zaizun hori, barrutik ateratzen zaizun, askatasuna, nik askatasuna sentitzen dut dantzatzen detenean, mugitzen naizenean, eta horrexegatik gaur dantza. Zepareiken. Laizzer gurekin izango dugu estudioan gonbidatu berezi bat, eta ari ere luzatuko diogu gonbitean nahi badu, bere maite duta pentsatu eta botatzeko ez da beharrezkoa, baina gure maite duten tartean horixe egiten dugu, maite dugun edozer gauza bota.
pentsatzeko denbora emango dizugu, eta Goiuriri galdetuko diogu, zein den bere maite duta. Nik banuen beste bat preste Goiuri. Ez baina nik baukat nerea preste. Bale, ez, baina banuela beste bat, bola larri bazabiltza edo. Ez, lasai. Nik maite dut Printze Txikia liburua. Oh. Eta maite dut liburua, eta maite dut Bartzelonan ikusi nuen musikala. Manu Gixek eta Angel Jasarrek moldatutakoa, eta oso polita da, eta bestia jartze badia zuen. Manu Gixek eta Angel Jaser izan zen Operación Triunforen lehen edizio hartako, bueno, gero batzuk errepikatuko zuten, baina. Hoi da. Nik Manu Gixek oso zalen nintzen, tipo, piano jotzen zuen, abeste zuen, piano sondo jotzen zuen, eta disko bat aterazun, eta, bai. Per les espines saben que els meus colors Hau ez da Gisela izango kantatzen. Elena Gadel. pobrets no ho poden evitar. Si el que vols és la flor, t'hauràs de punxar. Bakizu janan ikusten nula saiontako poperoan nintzela. Bai? Baina gero bizitzako horrelako tokitan kokatzen zaitu. Hori da ze postasuna, ze pasioarekin da bilen. Hori ere beste maitetut bat da, norbait hola ikustea. Disfrutatzen. I toca'm, sóc tan bonica, tan presumida, que sento Ai, ama. com em desitjar. La Rosa kantua. Hoi da. Eta aurten berri izango ja Bartz aretoan, Bartzelonan, Gabonetan, musikala berri ziten. Ez da nik Printze Txikiaren inguruko txotxongilo lanik egingo ote zen, baina Seguro. baliteke baietza. Aurkeztuko dugu Carmele Cruz, titiri jaialdia badator Tolosan, eta beraien antolatzaile den elkartetik edo ordezkari eta arduradun nagusi bezala badugu gurekin Carmele Cruz. Azaroaren 21-etik 29-ra titiri jaialdia ospatuko da Tolosako nazioarteko txotxongiloen jaialdia. 9 egunetan zehar Tolosako kaleak txotxongiloz, txotxongilo gileez eta aurrez beteko dira. 9 egun non txotxongiloak mugitzen dituenen eta ikusten ditugunen emozioak pilpilean egoten diren. 9 egun non denok zertxo bait umeago bihurtzen garen edo umeak zertxo bait helduago, ze mitoriek ere hautsi behar ditugu. Txotxongiloak ez dira umeentzat bakarrik egiten. Hori da jaialeak eskaintzen diguna, hori eta gero norberak bere barruan handik sortu nahi duena. Eta hemen dugu gurekin esan bezala Carmele Cruz jaialdianen ingurukoak, gurekin konpartitzeko galdera bota dizugu, Printze Txikiaren txotxongilo lanik egingo zen, ez da? Topiken museoan bertan Printze Txiki badaukagu. Horentxe? Badago Printze Txiki bai, txotxongilo bat, Printze Txikia dana beraz, noski baietz. Topikeko museo finkoan edo erakusketa ibiltarian? Museo finkoan, hortxe. Finkoan badago. Bere lekuan ikusten. Ia da. Ez ez ikusi? Bai, orain ikusten ari naiz. Orain ez da. Badakizu, maite duta, hola, pilpilan izan dut berez, nire maite dutak, topikeko txotxongilo museo izan bartzen. Baina gero trenarekin liatu naiz eta gizon argentinarraren zeatorri zait. Baina uste dut, denok maite dugula asko Tolosako txotxongiloen museoa. Eta bereziki Mariona. Mariona zen baja. Marionak ez dauka igualik ez da. Pentsa ze maravillosa da nik Mariona txiki baukat etxean. Eta fokotxo txiki bat erosinun, parri 74 argi, antzerkiko argi horien, berzio txiki-txikia, eta dauket iskin batean jarrita eta fokotxo bat berarentzako. Eta polita da, ze nire etxeak elkarbanatzen du pareta, museoarekin. Bai, antxe Euskal Herria plazan, eta horren Mariona txiki bat daukat. Eta entzuten dituzu gauan txotxongilok esnatzeiala eta ibiltzeiala hor. Hori nik adina jakitea litzateke. Baina guen ematean gombiatuko zaituzten nire etxera, afaltzera, eta afal orduan isiltasunean, akaso, bai. Ziur baiet. Ez dakit, Carmele Cruzek bere maite duta pentsatzeko hasti izan duen, edo elkarbanatzen. Bani nerearekin entorren, orduan nik maite dut, gauza asko maite dituz zorionez, baina maite dudan gauza bat da antzoki batetara sartzea, argiak itzaltzea, eta zer datorren, bai, jakin gabe, hasierako sentsazio, bai, disfrute sentsazio hori asko maite dut. Hori. Oraindik gertatu ezenak sortzen duen espektatiba hori edo xetasun hori ez? Hori da, bai, argiak itzaldi.
Beno, Carmele, hasieratik hasiko gara. Zer eskiniko digu aurtengo jaialdiak, zer du berritik, zer dun berezitik, zer dun egoera honek behartuta gertatuko ez denetik. Akaso zerbait egongo da hor gertatuko ez denak, gertatu zitekeena edo? Bai, bueno, noski, dena dakigun bezala egoera honetan aldaera asko egin behar izan dira. De hecho, jaialdi aurrera eramatea izan da izugarriko, esfortzu berezi bat, eta momentu batean ere, mai baten inguruan eseri eta erabaki hartu behar izana, ezta? Baina, nik uste dut kultura badela, bai, herriarentzat egin beharreko zerbait, eta ere pixka bat entidade garenok eta konpainia direnon artean, nik uste dut kultursare hori elikatzen jarraitu behar dugula. Orduan ez zenun bate dudarik izan, oso ezberdina bada ere aurtengoa, aurrera egin behar genuela jaialdiarekin, eta noski aldaketa askorekin dator jaialdia. Ohituta gaude urtero milaka Gipuzkoako umeak ikustea kaletan, hori aurtengoan ez da egingo. Eta gero elkar banatzen diren, jaialdiak berak badauka elkar banatze tarte oso garrantzitsu bat jaialdiari zen ematen diona, konpainiena, gonbidatuena, eta tamalez gauza guzti horik ekidin behar ditugu aurtengoan, baino daukagunarekin disfrutatuko dugu eta gehien bat Tolosako herriari aurtengoan eskainiko diogu jaialdia, eta ez dugu dudarik izan egin behar genuenaren aurrean. Gainera, esango nuke, gertatze hutsa badela ospatzeko zerbait, edo gu bintzat horretan ari gara beti, ez? Kulturgileekin, kulturaren protagonistekin, ez dela gutxi gertatzea. Eta gainera, konsumitzailea ere, kulturzalea ari dela asko baloratzen kultura momentu betan, aste hauetan bereziki, eta hurbil duen kultura. Beraz, inoiz baino tolosarragoa izango da jaialdiaren publikoa, baina kaso inoiz baino gogo gehiago izango du Tolosar publiko horrek, edo Tolosaldeako, inguruko herritako publiko horrek, bertaz, ontaz gozatzeko, ez? Nik uste dut denok ari garela, modu batean, naiz eta denbora guztian esaten dugun, edo entzuten dugun, ez? Ze gaizki egiten ditugun gauza batzuk, edo ze gaizki gabiltzan, ez? Nik uste dut gauza askotan ere oso ondo gabiltzala, eta kultur alorrean nik uste dut sustengu handia izaten ari garela danok publikoaren eskutik, hori dudari gabe. Ikusi dugu programa, helduentzako lanak, familia osoarentzako lanak, kaleko lanak ere bai, euskerazkoak bakarra, eta bere protagonista gainera gurekin izango dugu laizter, oraindik ere koste egiten da, Euskal Herrian txotxongilo lan horiek sortzea, ez kara hain egintzale, edo optimismotik begiratuko diogu, ari gara egiten. Bagara, gertatzen dana, Tolosako txotxongilo jaialdia nazioarteko txotxongilo jaialdi badela. Orduan beti gu saiatzen gara noski, etxean begiratzen, eta zer gauza berri dauden, baina proportzioan, esan nahi dut, jaialdi lokalago bat izango balitz, hemengo askoz konpainia gehiagukiko genituzke, baina zuek pentsa mundu guztiari begirako aukeraketa bat egiten dela. Orduan proportzioan, nik uste dut beti saiatzen gara aurtengoan, egin dugu pixka, azken momentuan edizkizuet azken komeria kontatuko, baina asko izango ziren. Asko gaixotu dira, konpainia asko zailtasunak ekituzte mugitzeko, kriston gora bera, orduan daudenak, dira aldutenak, esan edo momentu honetan, eta kasu honetan aurtengoan ez nuke kontatu ere ingo, ez? Rosa dago zorionez, Bilbotik datorrena, eta beste konpainien artean, hori, azken momentu arte, kriston gora berak euki ditugu, gaixotasuna medio, mugikortasuna, zailtasun pila, konfinamendua, ze gaixo ez dago nere konfinatuta dago, alako orduan, aurten gaudena gaude pixkatori da gure sentsazioa, eta daukagunarekin disfrutatuko dugu. Ondo. Lehen inigo aipatu du, ez da batzuetan pentsatzen dugula txotxongilo mundua umei zuzendurikoa bakarrik dela, baina zuek programan adibidez, esan duen bezala ere, bereizten duzue umei zuzendurikoa, familia, helduentzat. Ze uste duzu, oraindik topiko hori mantentzen da, ikusleak gehiengoa oraindik ere aurrak izaten dira, nola dago hori? Txotxongilo laritza badauzka topiko hori eta beste asko ere. Ni umeekin da aritzen naizenean, edo tailarretan gabiltzanean, beti esaten die txotxongiloak zer dira, eta beti esaten diete eskularru txotxongiloa, txanogorritxu, esan nahi dute berai daukaten ze hori, umetan izan duten teatrino hori, irudimenean, eta ume txikientzat.
Eta beti hortik hasten dugu, ez? Elkarrizketa, badira konpainia asko bakarrik helduen zalan egiten dutenak, adibidez, eta txotxongilo bat ez da bakarrik eskularru txanogorritxu bat, gorputzatal bat, objektu bat, bizitza duen edo zer gauza izan daiteke txotxongilo bat ez da, orduan, bai, badauzkalako konotazio, berezko konotazio sozial batzuk, ez? Baina txotxongilolaritza hori baino askoz gehiago da noski. Kasualitatea alda Bilboko nazioartako txontxongilon jaialdia ere da bat hauetan ospatzea? Zer orain hasten da Bilbao Teixa jaialdia? Ez da kasualidadea, ze elkarlanean aritzen gara. Bai, konpainiak elkar banatu. Ze ondo, ze Bilbotik aurten ezin dute hona etorri? Hori ikustera bintzat, eta hola Bilbon txotxongile zaleak badaukatean beraiena. Gogoratu didazu behin, bazen Tolosan alkate bat oso Tolosa Bilborekin alderatu zalea zena. Eta ark esango luke pentsa bi liburu nagusi. Bueno, kalean naiz leku itxitan eskainiko dituzue ikuskizunak, neurri guztiak hartuta, noski, jendea animatzeko saiakera berezirik egin beharko duzue, baduzue hori buruan, edo uste duzue, lehen apatzen bezala jendeak baduela berez kultura konsumitzeko ja gogori txartatuta. Nik uste du baduela, are gehiago momentu puntual honetan, zeinetan ez dagoen beste gauza, osa nahi duda, edo mendira joatea, edo segurtasuna bermatuta dauden lekuetara joatea, antzokiak, esan nahi dut, ez dago alako, ez? Eta nik behintzat uste dut herriak erantzungo duela, osea, esango nuke, apostu ingo nuke, horregatik, ez, azkenian oso errotuta dagoen jaialdi bada, eta gaina badakin mundu guztiak asko apreziatzen duela, urtengoan ere aurrera egitea, ze gauza asko bertan bera geratu dira, ez? Orduan hori dena bilduta eta noski aforo kontuak medio ere, esan nahi dutara baina antzokian askoz jende gutxiago sarra daiteke, ez da? Orduan nik ez dut uste motivazio behar berezirik eukiko dugunik, ez dut uste. Bueno, Amsterdametik iritsi zego mezu bat. Jon Txabe Arzuaga entzuten ari da eta esaten du, bai, topiko asko txotxongiloen inguruan. Jon, gauza bat esan behar dizugu, ikaragarria bazen plana zirkuitu ibiltari bat iristeko herrietara ikuskizun ezberdinekin, hori gauzatu izango da, hor bidean geratu den egitasmoritako bat pentsatzen dut, Carmen? Bai, ez gu saiatzen gara beti etortzen diren konpainia konpartitzen, esan edu beraientzako ere etekin etortzen dira urtero oso urruti aurtengoan, estatu mailako konpainia dira, baina batzutan etortzen dira demagun, ez dakit Koreatik, ez? Orduan saiatzen gara, alik eta ikuskizun gehien ematen, eta pixka bat konpainia ere inguruko herrietako zirkuitoetan txertatzen. Aurtengoan oso zaila da, mundu guztiak zailtasuna handia dauzkalako, eta badaukagu hor zirkuito txiki bat ordizia, baina aurtengoan zirkuitua bere horretan geratzen da, urren urtean ekingo diogu, baina beti saiatzen gara, hori da. Nazioarteko txotxongilo jaialdiak 38. du, informazio guztia programaren inguruan zittolosa.com webunean aurki dezakezue, baita honen sare sozialetan eta bar, baina batzuk aipatuko ditugu, ikuskizun familiarrak badira, Sevillatik Buo Teatro, La Granja lanarekin, bai, esango Juri. Nik esan barrun, badaola bat ziur zuri gustatuko zaizuna. Bai, zaizena du galletas de queso. Azararen 21 6:30. Kataluniatik datoz, titeiesen lan hau, izango dugu, Lobo Madrildik La Faunak dakarrena, Quiero ser guapa, Asturiastik Teatro Plusek dakarrena, Valladolidetik La Granja Teloncillo Teatro izango gurean, Kataluniatik ere El Patito Feo, La Puntualek, La Puntual berak Pipa el Titere Maravilla, kaleko ikuskizunetan, hortxe izango da beste kaleko ikuskizun bat, Aipera Perita Pera, Cazando Gamusinosek ekarriko duena, Madrildik, gero aipatuko ditugu helduentzako lan hoiek, baina, aipatu bezala, Euskal Herritik gurera, gertutik izango dugun noraren sekretua, Rosa Martínez eta lagunaken eskutik iritsiko deno, ja?
Titiri jaialdiaren baitan esan bezala euskaraz eskainiko den lan bakarra Rosa Martinezen Noraren sekretua da. Lana martxoan estreinatu behar bazuten ere, azkenean azaroaren 8an izan zen bere estreinaldia Bilboko Campos Elíseos antzokian. Rosaren konpainia 2000 urtean sortu zen, haurrei eta familiei zuzenduriko txotxongilo antzerkian aritzeko asmoz. Eta ordutik 12 lan baino gehiago sortu ditu. Uste dut dagoeneko hemen dugula gurekin Rosa, telefonaren bestaldean. Arratsaldeon? Bai, arratsaldeon. Kaixo, Rosa. Arratsaldeon, Rosa. Ondo? Ondo. Kalean, baina entzuten dauzu ez, ha? Bai, primeran entzuten zaitugu, eta zu ondo egotea ere oso berri ona da, txotxongilo jaialdiak behar duelako programan diren guztiek osasuna mantendu eta ez ustekorik ez izatea. Bueno, esan dugu ez, konpainiak 20 urte beteko ditu aurten, eta urte hurren hori ospatzeko Noraren sekretua lana egin duzu. Baina 12 ikuskizun baino gehiago, eta uste dut, oraintxe bertan ere eskuartean ikuskizun bat baino gehiago dituzula, ezta? Ibilbide luzea duzu. Bai, ala da, bai. Eta, bueno, zorionez, oso lan neketsua, baina oso lan politxa da, bai. Eta, bueno, egia esan, aurten 20 urte betetzea, ez dakit, eskatarraroa egin zait. Bueno, egoera ez da bat ere erreza, baina, bueno, bezaletik bai berezia. Eta, bueno, alakoak dira gauzak. Aurten edo zeini ez, urteak betetzea arraro intzaio, asko esatu zuten 40 urte, konfinamentuan, 40 aldean. Bueno, alakoak ere ez. Bueno, segi. Oso lotura txarra bururatu ze, baina Rosa ez du gaur sarrena aipatugu Bertin Osborneren 40 urten inguruko abesti bat ironiatik, baina ez dugu Rosa honetan. Nahaztuko, lasai Rosa. Ez, jarri duzagun guk Noraren sekretuekin. Bueno, nik irakurri dut sinopsia eta ikusteko gogoa sartu zaite irakurriko izuet. Nora neskatia atsegina, alaia eta bihotz handikoa da. Bizitza lasaia eta xaloa darama. Bere bizitza guztiz aldatuko da, gotzon ikaskide berria agertzen denean, arroa maltzurra eta fanfarroia den gotzon mutilak Noraren mundu baketsua hankazgora jarriko du. Irakurri dut 5 eta 9 urte bitartekoentzat dela, baina Rosa joan naitekeni? Bai, mesedez, joz baitez. Bai, nola ez ba. Bai, nire ustez oso erakargarria da, oso aproposa hobeto esan da, gurasoekin edo, bueno, helduekin joateko, gero aukera izango dute haien artean hitz egiteko, bueno, bai, batez nik uste dut oso interesgarria dela horretarako. Ikuskizuna amaitu ondoren, nik uste dut gaia oso aproposa dela, batzutan eta agian beldur ematen digu, ez da, alako gaiak ateratzea, edo, bueno, batzutan, jazarpenarena gertatzen zaigulako, guri, beste batzutan, ikusten dugulako, eta, bueno, gogorra da izan daitekelako horretaz hitz egitea, ez da? Eta, bueno, gurasoak edo baldin badaude, edo helduak baldin badaude, neskamutilekin, nik ez dut, abia puntu ederra izango dela, horretaz egiteko edo, bueno. Zenbatetan gertatuko zitzaizuen, Carmele, Rosa, niri behintzak gertatu zaitez, jaialdian, aurrentzako bideratuta dagoen emanaldi batean ikustera joan, edo lanean aritu, eta batean konturatu, ikaragarri murgiluta zaudela, eta handik mugitu ezin zaudela, eta konturatu, hau aurrentzako da, baina ni ere hemen ikaragarri eroson nago. Askotan esango zizkizuen horrelakoak, ez? Askotan nautsiko ziren mugoiek eta ikusleak esan nahizu, guretzat ere bazen. Bai, eske nik uste du jolas eremua, ez dala umen eremu bakarra, esan jolas eremua denok daukagun, zorionez, denok daukagun eremu hori da, ez da? Eta pixkat hor mugitzen da txotxongilolaritza, eta hor mugitzen dea arte plastikoetan, eta pixkat artearen inguruan dauden espresabide ezberdinak, ez? Orduan, noski baietz. Rosa, nola? Bai, erantzun Rosa zuk ere, bai. Bai, seguru. Bueno, barkatu,
Beste gunean, adibidez, joan nintzen eskola batera, beste ikuskizun bat antzestera, baina justu amaitzean, neskamutilak aterat ziren eta andereñoa hurbildu zen esatera, agurtzeko, hau eta bestea, eta esan zuen, amaieran komentatu diot beste andereñoari, nengoen, holan, unkituta, ez da? Eta, nik uste dut hori dela zuk esan duzu moduan, ez da bakarrik neskamutilentzako, ez da bakarrik, da sentimentuak sortzeko, ez da, sartzen baldin bazara, bai, hori dela importantea, bai, ez da, holan sartu eta ez pentsatu bakarrik izango zela neskamutilentzako, ez da. Bai. Noraren sekretuan lanean teknika misto erabiltzen duzu. Beti horrela egiten duzu zure lanetan? Egia esan beti txotxongilloak aukeratzeko, egia esan ezakit zergatik egiten den hainbeste urte pasata, hau edo bestea erabiliko dut, eta berez ez dute pentsatzen, teknika hori egiko dut, ezakit zer, obrak eskatzen dit, eta kasu honetan horrelakoa izan zen, eta egia esan, nik bakarkako lana egiten dudanez, ezin izan dut edozein motatako txotxongilloa erabili, moldatu behar ditut txotxongilloak gero mugitzeko, ez da, baina nik uste dut gero eta gehiago erabiltzen ditugula txotxongillariok teknika mistak delakoak, ez da, hori, bakoitzak daukan dauzkan baldintzak direla eta aukeratzen dugu ez dakit, behar duguna, ez da, esateagatik. Ikusi dugu apirilean, Noraren bideo batzuk igo zenituela YouTubera. Ez dakigu hori aurre ikusia zenuen aurretik, edo eta itxialdiari aurre egiteko modu bat izan ote zen? Bai, izan zen itxialdia zelako, esan duzuen bezala, martxoan estreinua izango zen, eta, justu aurreko astean edo zakite pare bat azteldenago, dena itxita zegoen, denok etxean geunden, eta, izan zen, modu bat, zakit, alde batetik laguntzeko, niretzat lagungarria izan zen, laguntza asko eman zidan, lanpeturik egotia, imaginatzen dituen neskamutilak etxean, eta, ikusten baldin badute, kulturak egin duena, laguntza eman digu kulturak. Eta orduan, alde batetik izan zen horregatik, zeo zer sortu behar nuelako zibiltzeko ezakitze zertan pentsatzen, eta gero beste aldetik ilusia handia ematen zidan pentsatzeak, hor egongo zela neskato edo mutikoren bat adi ikusten edo pentsatzen, nolakoa izango zen Noranen historioa, ez da. Eta jarraitzeko asmoa duzu bideo hauekin edo? Egia esan ez dut pentsatu. Ez dut pentsatu, klaro, egia esan alako bideotxoak egia kalitate ona izateko, laguntza beharko nuke, klaro, nien nagoituta bideoarekin ibiltzen, gero gauza asko saiatu nintzen ikasten, zakit ikasi nituen, baina, eta orduan, egia esan nik pentsatu nuen,
hau ez da nirea. Nik nahiago dut neskamutilak aurrean, eta haien erantzuna jaso, eta hori bai politxa dela. Niretzat beste kontua da, eta, bueno, egin behar baldin badut berriro, berriro gaudelako etxean egingo nuke, baina niretzat pozgarriena da neskamutien aurrean eta familien aurrean egitea. Hori dudarik gabe. Saio honetan asko gustatzen zaizkigu ipuinak. Bueno, nahi gustatzen zaizkit eta... Gauzak diren bezala, ostiralero, badator norbait ipuin kontalaritzak girotik, eta ala espalin bada ere, pentsa horrego estugunen arkaizkan omen egon zen, eta goiurik aterazion ipuina. Beraz, ez dakit oso ipuin zaleak garen, bagara, baina gero goiurik daukena da, aurpegi asko edo norri hola ipuinak eskatzeko. Bai, eta nik ikusi dut Rosa, zuk badaukazula Rosa, kontaidazu ipuin bat deituriko ikuskizun bat, eta Rosa in Storyland deituriko beste bat. Titiritero izateko ipuintzale izan behar da? Bueno, nik uste dut baiet, derrigorrez ez da. Derrigorrez nik uste dut, azken zinean non dago muga. Azkenean, txotxongilloen bitartez, ipuinak kontatzen ditugu, baina ipuinak dira. Eta historioak maite ditut entzutea, kontatzea, eta bai, nik uste dut muga nik ere nuke jakingo nun dagoen. Txotxongillo gile, txotxongilloen zale, ipuin kontalari, ipuin zale. Dena oso estu dago eta ezotasun horretan agertzen dira noraren sekretua bezalako lanak. Rosa Martínez eta lagunak Tolosan izango dira, Leidorren azaroaren 21 arratsaldeko 5 euskeraz izango da lana, 50 minutu inguruko iraupena, eta 5 urterik aurrerako publikoarentzat gomendatua, beraz hemendik gure gonbite antzulei, batez ere, Tolosara bertaratzeko aukera izango duzuen horiei, edo asmatuko duzuen horiei, zuen modua, bertan izateko. Badaude moduak. Bale. Gauza esango izut. Hemen konsulta bat egin zitzaion, kultura saiari, eta erantzuna izan zen. Joan zaitezke baldin eta herri hortakoa bazara, edo baldin eta herri hortan bazaude. Guk hori interpretatzen dugu, hitzez hitz, bazaude, nola zauden beste kontua da. Rosa Martínez, mila esker eta zorterik onenak, akapila azaroaren 21-eko Leidorren izango zuen emanaldi hortarako. Mi eskertu benetan, agurrero bat. Eta Carmele Cruzekin jarraitu behar dugu, tartetxo bat behintzat, ze aipatzen ari gara, noraren sekretua, baino bada esaterako estreinaldirik, galletas de queso hori estreinekoz izango da, lobo ere, La Faunak dakarren lan hori estreinekoz izango da, hau, bakarrik, antzerki familiarari edo senide artean ikusteko lanei dagokionez, beraz, baditugu alako mugarritxoak programan ere, edo bereziki adi jarraitu beharrekoak, ez da? Bai, badira 4 estreinaldi, bai, gehiago ziren, baina izan dira, aurten gainea duela hilabetetxo edo hilabete terdi, esatekin onbida zenbat estreinaldi, ez da, una zenean 4ekin geratu da, baina ez da gutxi. Eta aietarik 2 gainera, La Fauna, Loborena eta The Moving Compass, Gaia Baba, lanarekin datozenak, hoie biak topiken sortutako lanak dira. Orduan, horrekin beti dauzkagu alako seme alaba kutxunak, ikusteko irrikitan gaudenak. Askotan, arte eszenikoen tartean aritzen gara, dantzariekin eta antzerkigileekin hitz egiten erresidentzia artistikoaz eta horrelako kontuetaz, topikik egiten ditu horrelakoak, eta horrek ere ematen dio, museo edo topik erekinaren inguruari tarteka aukera, mundu ontako jendea topatzeko, eta oso goza politizaten da, zehan txeko konturatzen zara, eta jende hau hemen zer da, bile, eta ikusen dituzte topik erun zer digalduta, eta topatzen zaituzte, eta oso giro ederra sortzen da. Beraz, badira bi oso etxetik etxera estrenatuko direnak, Carmele. Bai, ala da. Pentsa ere, hori, bertan sortzen diren lanak, normalkien beti esaten dut, izaten dira, kanpoko konpainiak gehiengoak, badira hemen ingurukoa, baina normalki oso urrutiti datozenak edo, eta askotan esaten dut, mengoa bazara, eozer despiste esan nahi dut, o lagunak, o ezagunak, edo ez dakin horazoaz, eta beti izaten da jende datorrena askotan urrutitik, besterik egitea ez datorrena, orduan hor zentratuta horretik beti dago despistaturen bat plazerdian, nora ez dakila honez, baina bai, egia da
erresidentzia artistikoak edo deitzen dituguna pil-pilan daudela, beti egon direla, eta geroz eta ez dago egunik libre esan nahi dut. Eta hori guretzako oso harro mantentzen gaituen. Zer da, ez da bakarrik erakustea edo tailerrak egitea, baizik eta sortzea ere bai, etxean. Eta, hori uste dut oso garrantzitsua dela topikentzat. Amets goxoak izateko aukera paregabea beraz aurkezten ari garen hau. Rosa Martinez eta lagunak Noraren sekretuarekin aipatu dugu, baina Karmelik ere aipatu dugu La Fauna estreinekoz izango da eta bertan komatxo artean bertan sortua eta Galiziatik datorren Gaia Baba Moving Compasek dakarrena 3 erreferentzia hartu beharko batzen dituzte, hauexek lirateke. Gerora badira esan da bezala kalean topatuko dituzuenak eta noski programan murgildu ezkero, gauza interesgarri pila. 3 mugarritatik atago Karmele entzuleari zerbait gehiago gomendatuko zenioke, hau dena gomendatuko zeniokezuk. Iuriarrekiko galdera, ze gomendatuko zenidak eta sekula usartzen ez nahi zena. Da gau denetarik, esan nahi dut, gauza familiarragoak edo laguntasuna eta baserri batean, animalien artean gertatzen den historia baten inguruan, buo teatro dator La Granja lanarekin, bakarri bizi diren, adinduei omenaldi bat egiten dien txotiteiesen galletas de queso lana, esan duguna estreinaldia dana. Nora eta Gotzoni buruz hitz egin dugu, ze gehiago, polita izatea nahi duen neskatila baten historia, eta zer preziotan eta pixka bat horretan murgilduko gaituen Teatro Plusen Quiero ser guapa lanak, Maruja eta egun bat bere baserrian, Teloncillo Teatro La Granjarekin, ume txikientzat zendutako lan bat, Cazando gamusinos, Madridetik datorren aipera peritapera lanarekin, da Tomasa eta bere azokako postua eta barazkien arteko elkarrizketan, murgilduko gaituen lan bat. Eta gero, ja helduentzako, beste zenbait ikuskizun, ez dakit, esan nahi dut, ez dakit ze gomendatuko. Beraz, guk zerbait lagundu dizugu, badira bi estreinu benetan etxekoak direnak, bada Rosa Martinezen eskutik etxetik datorren beste lana, eta hortik aurrera, gozatu nahi duenak, atrako jaman dezala, ze badago zer gozatua, eta zer ikusia. Karmel Ikruz agurtu egingo dugu, zorterik gorena, dena zoragarri joan da dira, gu ere, bagauden, eta bagaren, dena betetzen dugu guk, izango gara batean eta bestean gozatzen, kantonek dion bezala, dantzan eta harimen balantzan behar bezala. Eskerrik asko, eta egingo dugu, datorren astean akaso beste jarraipena, eta izango dugu noski ikusten duguna komentatzeko aukera. Zemen, kultura zariten gara, baina kulturare pixka tirenzten dugu, eta gero ezin egona izaten dugu, aipatzeko atzo ikusi nun hau, edo beste. Eta aipatzen ariaren kantua gainera izango da, Limones Invierno diskarekin ere, Durangoko azokan, hortan ere bagara zale, beraz, tira, asko gozatzeko hurrengo astetan. 15 egun? 15 egun atzera zenbakit hortan. Karmel Ikruz, eskerrik asko. Zuei. Aio. Nik musuak kopetan, zer egongo tezaren, zu amesten benetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Berbertan tximista bat lertzeaz bat, argiak salto egin zuen Garizmendin. Minutu eskaxeko argietena izan zen ekonomikako garrek sukaldea argitu zutena. Eta argizta gorrixkaaren ilunantzean bistaratu zuen lehenengoz Ferminek atzloituen artean agertzen hasia zen zuritasuna. 2 esku ezoratu eta gainaldean ageri ziren 2 zulo borobiletan ondoratu zituen erpuruak. Hala ikusi zuen Carmenek senarra argia etorri zenean. Garrasi izu baten ondoren, aitaren egin zuen eta oihu egin zion Fermini. Baina, non den montre aurkitu duzu burezur hori? Horrela hasten da Miren Gorrotxategi Azkunek idatzitako 33 ezkil liburua. Hildako zar eta berriak, droga,
jokoa, belaunaldien arteko arrakalak, anaien arteko arazoak, liburu osatzen duen hori guztia hartu eta hil kanpaiak filma egin du Imanol Raio Barandiaran zuzendariak. Zinemaldian aurkeztu zuten eta bihar iritsiko da zinema aretoetara. Orduan zer pentsatu duzu? Hor barruan ez zaidala ez galdu. Elizabeth izango duzu lagun. Lagun. Saltzen zenean Jainkoak bertan bera utzi nindun. Baika horri galanta, Jainkomi. Carmen. Behar dudan eguko inzian. Laze behar duzu. Jakiteri badago. Justizia. Justizia ez. Zuk mendekoa nahi duzu. Behin batian, norbaitek bizitza ondatu zian. Erantzuteko ordua du. Horretan ezin dizu Jainkoa lagundu. Ez da Eliza. Ez da nik ere. Bakit. Bakarrik nago. Bakarrik naiz beti. Ama, izurrik ez ote zinesko horrenak izango. Adelenak. Nik zer dakit. Dagoeneko pantailaren beste aldean daukagu Imanol Raio Barandiaran. Ongi etorri. Kaixo, egunon. Gaixo. Dagoeneko antzeman ditugu isiltasunak gero hitz egingo dugu horren inguruan, baina hilkanpaiaken isiltasunak badu pixu eta irrati uinen bitartez hau kontatzerakoan ere nabari dira, isiltasun horiek berak, Kaixo, Imanol, liburuak egitura oso zatikatua du. Erronka bat izan da hori filman islatzea edo egitura hori izan da injustu erakarri zintuena? Alde batetik, bai. Osa, dago zatikatze puntu hori oso interesgarria zen, ze ezoizko struktura ematen ziolako, eta era berean oso elipsiz betea. Eta, bueno, nire aurreko pelikulan ere elipsia oso garrantzitsua zen, eta, bueno, narratiba moda hori oso interesgarria da, normalean pelikula ikusleari ematen diolako osatzeko, ez? Eta kasu honetan horrela zen, eta pixkat beste norabide batera eraman dugu barne narratiba munduan, baina egituraren zatikatze puntu hori mantendu dugu eta aretak gehiago esango dut urrunago eraman dugu, ez? Eta zentzu hortan bada oso pelikula espazioen edo, ez? Pelikula bat, ez? Azkenean tragedia mundua oso hor gauzatzen dena eta pertsonaiak hor preso daudenak nolabait, ez, pixkat. Kuadroz kanpo gertatzen edo entzuten denarekin jolastu duzu, aipatu duzun bezala, elipsiak erabili dituzu, garaien artean kolore aldaketarik ez dago, ez daude datak idatzita, eta, bueno, adibidez bi anaien ahotsak oso antzekoak dira. Helburua zertzen, ikuslea adi egotea? Bai, baina hor proposamena da, batez ere, Iranako denborak bazkenean orainakoak bezalak direla pixka kontatzea, ez? Iraganeko erruak, nolabait ez, eta akatsak oraineko berdina direla, ez? Azkenean, akats berdina betetuko dituztelako, ez? Pertsonaiek, ez? Eta hori oso garrantzitsua da, pelikulak duen alako fatalitatearen kontzeptu hori pixka dantzeko, ez? Pelikulan pertsona guztiak pixka kondenatuta daude, eta, bueno, tragediaren zera bat da, ezaugarri bat da hori, ez? Eta pelikula zine beltzean hasi, ezur batzuen agerpenarekin, eta azkenean pixkanaka badua tragediaruntz, ez? Joaten eta, bueno, hori ikusten da zein den tonua, ez, pelikularena. Pertsonaiak aipatu dituzu eta pixka galetu nahiko genizuke pertsonaiak gorpuztu dituzten aktore hoiei buruz.
Aktore asko egon dira pelikulan, jada nazioartean ezaguna den Itziar Ituño, Eneko Sagardoi, Candido Uranga, Jon González, Iñigo Aramburu, Asier Hernández, Patricia López Arnaiz ere bertan dago. Oso aktore heterogeneoak dira, baina denak sartu dira asko edo guztiz barneratu dira zure estiloan. Nolakoa izan da beraiekin egindako lanketa, eta nik ere nahiko nuke jakinez lehen plano hien presentzia eta aldi berean pertsonaia hauek duten kontentzio hori. Nola landu duzu guzti hau aktoreekin? Bai, gainera hasieratik nik izenak hor zeuden, ez? Ni guatzen naiz, Itziar Ituño, Eneko, Jon, zirela izen batzuk ja hasieratik planteatuta zeudenak eta gero nolabait osatu direna gainontzekoekin, ez? Bai, Josean, Iñigo eta abar. Eta hor batzegoen proposamen garbi bat, zela alik eta banaketa zakit, ez? Exotikoen abiltzea eta denak norabide bakar batean jartzea edo, ez? Osea, erronka moduan edo zakin nola esan, ez? Azkenean, pentsa, Itziar nun dabilen, Jon nun dabilen, en fin, ez? Osea, dau, gauza bat ikaragarria, ez? Bakoitza bere munduan. Eta zentzu hortan denak lan egiteko modu berezi batera bildu dira. Azkenean, pelikularen estilora, ez, erakarri ditut pixkat, eta modus operandia edo metodologia era pixkat berezia izan da, ze ez dugu arku dramatikoaren zeran, ez, egitasmoan lan egin baizik eta modu bakanean, ez. Nik esaten dut, azkenean novela alde batetik, ez, baina gero pelikula bera dela alako margolan impresionista bezala, gertutik ikusten duzuenean, dela zer abstraktu bat, eta gero perspektiba pixkat itxura hartzen duena, ez. Eta aktore lana ere pixkat horrela izan behartzen, ez? Izan behartzen modu isolatuetan lan egitea, sekuentzia batzuk, eta gero sekuentziak elkarrekin elkarrezketak sortzea, ez? Lantzea. Eta, bueno, nik uste oso modu berezi izan dela bera intzuterez, azkenan, musikalki lan egin dugu, psikologikoki baino gehiago, ez? Eta, bueno, pozinago aldertatik, ez? Eta gero, azkenean, tragedia bat, nik uste ongi lantzeko modu bakarra, da pixkat, agian, hiperbole puntu hori edo, ez, gehiegikerri puntu hori pixkat kentzea, ez? Azkenean, balantza horrela ekilibratu egiten da, eta hankak oinak lurrean jarrita, tragedia horrek zentzu gehiago hartzen du, ez? Sinesgarriagoa da, eta duen bortxa edo violentzia hori ere indartsuagoa da, ez? Bai. Eta zentzu hortan, emozio guztiak barnetidoaz, ez? Aktore guztiak azkenean dena barnean zuten sumin hori, eta hori modu bakar batean, ez? Islatu daiteke begiradan, ez? Begiradekin kontatzen dute gorroto guztia eta sentimendu guztia hor dutelako, ez nola bai. Horretarako nik uste funtsezkoa dela lehen plano horiek, azkenean zineareto batean alako aurpegi handi bat duzunean, normalean begitara zoaz, ez, fijatzera, ez, ezinbestekoa da orduan. Dena hortzegon kontzentratuta, ez, begi horietan, eta hori izan da pixkat, ideia, ez. Aipatu ditugu aktoreak, nik sekretutxo bat jakin nahi dut. Hau da, Jon Gonzálezek euskaraz egiten duen lehen lana. Urduri egon da, rodajean, zer moduz? Lanketa berezi bat egon da. Bueno, hor egon da lan ugari. Lehen da bizi, tekstua ere pixkat nire mundure ekarri dut, ni arbizukoa naiz, orduan, arbizuko euskerara eraman dut pixkat, metodologia aldetik ere posible zelako, ez? Agian, beste egoera batean, ez? Agian, kontinuitate, egoera batean, agian aktorearen ere pixka zailago izango litzateke euskalkietan sartzea ongi egiteko, ongi eta fidelean, era fidelean. Baina kasu honetan, lehen esaten nuen bezala, ia musikalki lan egin dugunez, hor pixkat lan egiteko modua oso berezia izan da, azkenean euskalki hori egin dudana da, nire hautsarekin grabatu, eta gero beraiere eraman pixkat, oitzeko eta pixkat erreproduzitzeko zentzu batean ere bai, gero lan egiteko garaian. Eta nola Jonen pertsonaia ere, azkenean hor dagoen sartuta, modu berberean egin du lan, eta hori oso berarentzat erraza izan da, azkenean denak maila berberan zeudelako, nola baitez. Aktore lanaren zama gainetik entzen zuten,
eta nolabait, joren kasuan euskera ez duela batere dominatua, izan da perantzat inmersio lingüistiko totala, ez, belarri aldetik, ez. Ordu, bueno, horregatik diot izan dela pixkat denak bildu direna puntu batean, ez, aktore guztiak. Eta zuk alde horretatik argi zenuen euskaraz egin nahi zenuela eta horrelako historia bat euskaraz kontatu behartzela? Bai, bueno, novela euskera zen, eta nik uste ere zentzua zuela, azkenean, kontestu kontua delako, ez, idiosinkrazia edo ezakin nola esan, ez, azkenean, bueno, pertsonai hauek, pertsonai euskaldun batzuk, bapatean ezakin nola esan, alikanten edo balin badaude, arraro alizateke, han inposatzea alako zera bat, baina dena da posible, ez, baina, bueno, gure kasuan gainera, izan da, euskal giroko zera bat, ez, historio bat, bueno, logika guztia dauka, ez. Aipatu ditugu Imanol, kuadroz kanpoko planoien erabilera, aipatu du Oianak oso gertutik, oso motzean egindako planoak. Bada beste errekurso bat edo erabili duzuna, edo behintzat guri atentzio eman diguna, eta da planoen errepikatze hori, obstinato moduko bat, badira plano batzuk garai ezberdinetan eta pelikularen momentu ezberdinetan agertzen direnak, baserrirako bidea hor bi esi direlarik, droga mugitzen den etxearen kanpoko esi hori, eta beste bat, lehen aipatu duzu garaiak iragana gaurrera eta dena nahasteko joera hori, hortik ari zinen edo zeintzen helburua horrelako plano erabilera errepikakor horretan? Nik uste alde batetik oztasun puntu horrek, distantziamendu horrek, alde batetik intriga edo, bueno, suspensia pixkat areagotzen laguntzen duela, ez dugulako egoera dominatzen ikusle bezala, ez? Hor dago beti alako zera bat, bueno, Europako zineman ikusten da, Haneke eta olakoetan ikusten da pixkat tendentzia hori non ziurtasun gabeko momentu horiek, ez, ikuslearekiko, egite ematen dute alako urduritasun batera, edo, ezta? Kasu honetan, badagolako zerbait, baina ere bai, hor dagona da pertsonaien itzalen edo lekuak. Ez da pelikula paisajista bat, baizik eta pelikula txokoen pelikula bat, estenatokien pelikula, ez? Azkenean, azkenean ikusten ditugu, ezakit, ez? Garizmendi, gero Txaleta, Eliza, Garosaia, Ierria, eta bar, baina ezakigu leku batetik bestera nola joaten den, ez? Azkenean guk osatu behar dugu pixkat ibilbide horiek, eta hori importantea da, azkenean errepikapen zentzu hori, ez, alako errima edo moduko horiek, azkenin denboraren, ezakit, fatalitate edo perpetuitatearen zentzu hortara doa pixkat, ez? Hor tragediaren muina dago, nola bai. Azkenean pertsona hauek badoaz, ez, hile ingo dira batzuk, beste batzuk badoaz, ez, hartu manean, baina azkenean eskenatoki horiek hor daude betian egon izan balia bezala, eta pertsona hauen itzalak, ekintzak hor geratzen dira leku horietan, ez, eta, bueno, azkenean pelikula ere, zentzu batean itzalaren kontzeptuan ere oso oinarrituta dago, ez, oso azkenean leku itxi bat delako, eta eguzkirik ez dugulako ikusten, ez da, pelikula guztia. Gaur bezala, ez dugula eguzkia ikusiko ez dirudi. Esan behar daukagu, aktorek sekulako loreak bota dizkizutela, lana ondo egin duzun seinale. Elkarrizketa batean, itziaritu inok Bergman handiarekin konparatu zaitu. Bueno, bai. Aktoria dira, esango du. Hemen baleude esango dira. Baina, nik uste geroz egon garela, hori egia da. Ze batzuk harritzen ziren filmaketan oso jolas giroa genukala denbora guztian, ez? Eta agian oso kuriosoa da, ze lan egiteko modu ere atipikoa da. Eta, karo, ere kuriosoa da, ze bestalde aktoreak ere eros egon dira. Ze norabait, beraien konfiantza nolabait, niregan bota dute, eta hasieran agian, zalantza pixka sortzen bazuen ere, azkenean gero nolabait, lan egiteko modua edo nolabait ikusten zen horrela izango zela, eta beraientzat ere zamori jentzeko modu bat izan da ere, ez? Eta agian beste egoera batean, beste pixu dramatiko bat eukiko luke aktorek buruaren gainean, ez?
eta tensoago egon, baina lan egiteko modua oso erosoa izan da, oso konkretu izan delako ere aldetatik, ez? Eta bueno, ni kontentu nago, da nik uste beraiek ere bai, ez? Eta bueno, hor dago emaitz ezakit. Azkenean, nik uste hori ikusiko dela, ez dena. Bueno, zure lehenengo filma Bianai liburu baten egokitzapena izan zen, Bernardo Atxagaren izen bereko liburuarena, hain zuzen ere, Hil kanpaiak ere liburu baten egokitzapena da. Hortxe, 33 ezkilen Miren Gorrotxategiren ale hori Goiuriren eskutan, gure saiontako irakurle finena bera dugu gozak diren bezala, baina ez dakit, ausardia bat badago ez, liburu irakurri duenak akaso espero duelako zerbait, baduelako ja zerbait esperoan, ez alda zailagoa, Imanol, edo zergatik liburuen oinarri ituta eginako gidoien joerau? Baliteke, baina bi moldaketa era edo banantzen ditut, ez? Badaude adaptazio literalak edo frankiziak bezala direnak, ez? Pixkat behar duzuna alako ziurtasun bat, azkenean produktua antzeko izango dela, ez? Hori dira, ez dakit, El Señor de los Anillos etikasita, ez dakit, ez oraingo, baztango zera hue bezala, edo azkenean ongi daude, bakoitza bere kontestuan, esan nahi dut, baina hor badago alako fideltasun bat mantendu beharra, ze hor badago espektazioak garbi bat dagoelako, ez, eta frankiziak batzuk dira. Baina kasu honetan azkenean moldaketa hau berezia da, ze azkenean abia puntu bat da, ez? Nik horrela ikusten dut. Atxagaren kasuan ezberdina da, ze Bianai adibidez, Bianai bera baino gehiago, horrek biltzen zuen, nik Atxagarekin nuen, alako, erlazio edo, nik txikitatik ezagutzen nuen, eta horren maitza guzti hori zen nolabait, ez? Osa, pertsonala nolabait, eta hor zegoen potata, ez? Kasu honetan, bada ezberdina, ze novela kanpotik etorri zaidalako, baina pixkat barneratu egin dut, ez? Eta prozesu hortan, agian pelikula beste norabide batera eraman dugu, baina era berean, novelaren arima edo muina mantentzen edo, ez? Pixka bat, ez? Egia da, novelarekin konparatzen baduzu, agian grabeago dela pelikula, ez? Ilunago ere bai, novelan badaude alako pertsonia batzuk bazirenak, Cortázar bera, ez? Pixkat, momentu humorearekiko momentu batzuk bazituena, adibidez, guk eban duguna askoz, zakit, ez? Adibidea jartzeko, agian frantses estiloko noir, hori Alain Delonen, Les Amoureux pelikula bezala, Melbilena, ez? Edo, norabide horretara, pixkat soilagoa eta beltzagoa ere, ez? Batzutan ikusleak Imanol argazki apaitzerakoan espero ditu paisaiak edo paisajistikan oinarritutako argazki ederreko pelikula bat. Aldizuk leno aipatu duzu, paisajistikoa ez, hau txokoen filma dela, eta hala eta guztiz ere argazkiak txaloa jaso ditu etengabe. Javi Agirreren lana eta zurea edo bion arteko elkarlan horrek lortu du, uste dut ikusleak ezer oso ilun paisajistikoa ez den pelikula hortan argazkien erreparatu eta horre ere pentsatzea. Hemen lanon badago eginda. Hori ere lortu duzu, ez? Nik gauza horietan neko atentzioa jartzen dut, ez? Eta azkenean, pelikula lan egiten duzunean, formalki behintzat kasu honetan oso pelikula, ez? Plastikoa da, eta argazkia fundamentala da. Ni Javirekin jabian airen lan egin nuen, eta oso erlazio estua daukagu. Eta orduan, elkarlana oso aberazgarria izan da, ez? Iluntasunaren inguruan, ez? Ikusten dena ez dena, eta zentzu hortan oso pozik nago, ez? Eta, gero ere, planteatzen, lehen komentatzen nuen, espazioaren lana importante da, azkenean, adibidez jartzeko, pelikula guztia optika bakar batekin, ez? Egitugu. Bianai ere bai, baina, kasu honetan gainera, zentzu handia du, espazioen lanketa honengatik, eta adibidea jartzea harren, baserri ikusten dugu, baina baserriaren barnealde guztiak estudioan eginda daude, eraikiak, ez? Eskala konkretu batera eramateko, proportzio aldetik, eta hasieratik enkuadreak oso xeak zirelako, eta oso finkoak, eta norabide batean eramatekoak, ez? Orduan,
bai, oso lana interesgarria izan da, eta oso pozik nago, bai. Iraian, zinemaldian erabat murgilduta ginela, Eneko Sagardoi gerturatu zen gure estudiotara, eta berak esan zigun, film hau dela tragedia greko bat. Bi hitzetan definitu beharko bagenu pelikula, hitz horiek erabiliko zenituzke? Bai, baina tragedia bera jarri gabe, ez pixkat etiketa bezala, nik azkenean uste duena da pelikula hau misteriozko pelikula bat dela azkenean, ez? Bai genero beltzean, ez? Thrillerrean nola bestean, pixkak elkar konpartitzen duten elementua delako, ez? Eta nik uste hori dela pelikularen definiziorik hoberena, ez? Intriga handia duela, ez? Eta hasieratik amaiera arte atmosfera horretan murgilduta egoten zarela, ez? Beno, Imanol Raiori eskerrak amamarko dizkigu, bigarren kafera etortzeko, edo bigarren kafean egoteko tartetxo hau hartzeagatik, eta, bueno, estreinu horretara bidean, zorterik onena. Bihar da estrenua? Guk ikusi dugu. Guk noski ikusi dugu, ez elkarrezta egiteko, eta eskertzen dugu gainera produkzioari bideo hori albidetu izana, baina zuei, entzuleoi, gonbidatzen zaituztegu. Euskal zinemagintzaren asteburu potoloa izango da, eta horrek pozten gaitu, baina dagokiona, oraintxe, guk hilkanpaiak ikustera gonbiatu behar zaituzugu. Imanol Raio, mila esker, eta laster arte, zorterik onena. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dakit Igor Estankon aurkeztu edo zuzenean izketan hasa dile. Ekas hori ederrena ez da. Bai. Nahi duenean, abiatu da dile. Ongi etorri. Peru Magdalena. Tantaka. Badaude gai bat jorratzen duten liburuak deskripzioan oinarrituak. Badaude hausnartzeko liburuak filosofiaren zidorretan galtzen direnak, eta badaude, azkenik, sentitzeko liburuak. Hauen sokakoak iruditu zaizkit beti Peru Magdalenarenak. Berriztarrak ez du hitzik alferrik esaten. Ez du pintzelkadarik zentzurik gabe ematen. Ez du jantzi bat funtsik gabe aldean eroango. Bere obra artistikoa, bidaiak, bizitzaren gazigozoak, denak dira bilaketa estetiko eta are asetiko baten bide. Eta poesia ezinbestean arimaren lanabez. Utzik Elkar 2008 irakurri nuenean begitan duzitzaidan ederra zentzu sakratuan. Argiarekin ere, Elkar 2016, pentsakor eta era berean unkiturik utzi ninduen. Begira zer dioen Peruk poesiari buruz. Ene poesiak apuntatzen duena bilakatu gura luke. Itzutsezko ontzia abandonatu. Horitu eta desegingo den liburua utzi. Eta deskriba ezina den dardara bezala segi bizirik, iztun gutxi batzuen artean oihartzun eginez. Hitzez eta kontzeptuz eizatu ezin dudan, laino miresgarria da ene poesia. Oraintxe bertan jaiotzen ari den, zaldikume baten azalaren usaina. Izartu berritan oroitu ezin dudan amets izartua. Eske hitzela da Peru Magdalena. Karagarria da, Bai. Oraingoan ekarri dago balea zuriarekin, balea zurian biltzen dira Makuso, Juaristi, Gorrotxategi, Otxoteko, gauza politak egiten dituzte. Inauguratu dute urrezko saia, eta da liburu bat posporo kaja baten baino apurtxo bat handiagoa. 300 ale bota dituzte, haikuak dira, ez dakit,
guztiz rekomendablea. Ze poesiaren durundu hori Magdalenaren marka propioa da, kultua da, baina sotila da, eta ez dakit meditazioaren antza dauka, errezuaren antza dauka, modernoa da era berean. Aikua ez da inoz modaz pasa, baina jakin egin behar da egiten. Baditugu batzuk guk ere irakurtzeko. Arrain gorria, errekan gora doa, mendia geldi. Udazkenean, osto denak erori, perretxiko bat. Goizalde fine, amets papurrekin, gindut zua. Holako zea da Peru. Labur esango dugu zer da haiku bat, eta gero beste norbaitek esango du hori ez dela haikuaren definizioa. Claro, ekialde urrunetik dator, Txinatik dator, Japoniatik pasatu ondoren, eta orduan handik hangoa ona, traslazio bat egite hangoaren ona, ez da erraza, ez, baina 5 silabako lerroetan antolatutako 17 silabak osatzen zuten haikua. Renga izeneko olerkiak ditu oinarri, eta deskribaken objektiboa egiten dute normalean, ikusi dugu, Peru ere esaten arrain gorria errekan gora doa mendia geldi, baina durundu bat sortzen du norbere baitan. Azken helburua da irakurlearengan zirrarak eragitea, ezta. Buson, Kobayashi Isa, Masaoka Shiki, haikua landu duten idazle asko daude. Tradizionalki lerro vertikal bakar batean idazten zen, baina beste hizkuntza batzutara transkribiturik, lehen esan dugu, 3 esaldi laburretan agertu ohi da. Matxuo Basok bultzada handia eman zion 17. mendean. Eta basorena beranena da, ez dakit, udara eramaten gaituen haiku hau, baina oihartzun bat bezala geratzen den haiku hau. Peru Magdalenarenak ere horrelakoak dira, baina basori, maisuari utziko diogu orain hitz egiten. Lasaitasuna, aitzaren mamiraino, txitxar kantua. Eta orain bai egin nahi dugun moduan, agurtu egingo dugu Igor Estankona, plazer bat berriz ere, ez dakit plazer gehiago hartzen dugun ura entzuten, edo berak proposaturiko poemak errezitatzen, baina denak ematen du plazerrerako. Bai. Ongit horri berriro eta hurrengora arte, Igor. Eskerrik asko, ondo ibili bitartean. Zuri. Eta giro aldakita dator. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. With a word
every whisper, it's the worst. Emptied out by a single word. There is a hollow in me now, me now, me now. So I'll put my Eta ostegunero bezala guk arte eszenikoen munduari erreparatu behar diogu, eta mundu hori gureraren nahiko hurbiltasunez oraindik gozatzeko edo hurbiltzeko aukera badugunez, noski, asteburuak eta asteburu aurreak, asteburu ostegunetan hasten da guretzat, Ze gozan marabilloso da, ostegunean ja sentitzea asteburua gainean dela. Eta esango duzu, baina asteburuak orain ez dira gauza bera. Egia da, tabernak itxita dauzkagu. Bueno, baina antzokiak irikita daude, ez da? Eta hori ere hortxe dago. Gaur planak ere baditugu, beraz. Bai, hoxe, joan den astean hemen izan genuen Arkaitzkano, eta bera izan da Sisiforen paperak lanaren gidoilaria, eta gaur izango da estrenaldia. Aipatu genuen, gaur Gasteizko printzipal antzokian estrenatuko dutela euskaraz, eta bihar berriz gazteleraz egongo direla. Beraz, estreno hau ikusteko aukera paregabea gaurkoa. Zer ordutan? Arratsaldeko 7:00. Bai, ordutegiak aurreratu egin dira. Nahiko ordutegi estandarizatua da, unifikatu dugu kultura konsumitzeko ordua. Bai, nik uste du lehen 8 galdea izaten zen, oino. Bai, 8:30 edo, normalean 7:00 da. Hori da. Eta gaur ere, eta hemen izan genituen gurekin ere Mikel Martínez eta Patxo Telleria, estok erokoek zornotzaretoan 7:00 eskainiko dute lan hau, eta 20:00 bihar 3:00 ere beraiek egongo dira. Eta horrez gain, Amore Bieta Etxanun zornotza areto honetan, bihar bertan gauekoak, beraz, mugimendu desiente ikusten da leku honetan bertan ere. Goiuri, oso name dropping da, entzuleak jakin behar du, Goiuri jartzen dio ingelesezko izen bat edozin kontzepturi. Nik ez diot jartzen. Bueno, existitzen dira. Existitzen dira, baina nik entzituen ezagutzen. Eta batean, nire ingeles iztegi ari da zabaltzen horrelako kontzeptuekin. Name dropping, rollo entrevista batean uste dute, a ber. Zerra name dropping, Goiuri? Azalduzu. Elkarrizketa bat egiten ari zarela, zure lagun den, baina ez dagoen xamarra den norbait dola betatzeak, eske nire laguna da ez dakit nor, eta ez dakit zer, eta guk name dropping pixkat egiten dugu, azten gehiamen, Sisiforen paperak eta Arkaitzkano lengu azten gurean, bantzen. Ez dokero, baina eske bere sortzaia gurean izan genituen gauekoak, hombre, Jon Maiere gurean euki genuen. Eta uste dut jarraitzen badugu ere horrela izango zela. Bai, hoxe. Baina, aizu, hori ere hona da, komunitateari gara sortzen, eta arte eszenikoen tarte zabal honetan, badugu gure arte eszenikoen familiatxoa, eta oso name dropping da, Goiuri. Ez oso ondo iruditu zait, gainea urrengo plana, oianak esango diguna, hor daukagu mega super ultra name dropping! Abai, eta zergatik? A ber, oiana? Bueno, nia egier juningo nahi zemendik, ez? Bihar, ostirala, Leidorren, Tolosan bertan, arratsaldeko 7:00 utzi zure mezua seinalearen ondoren eskainiko da, tantakaren antzeslana. Nik ezagutzen dut antzerki horretan agertzen den pertsona bat. Badakizue, entzuleak gogoratuko du, norbait gogoratuko da, lehen saioaren, apirilaren 24 lehen saio hura, osteguna zen, abiatu genuen, utzi zure mezua seinalearen ondoren lanari buruz hizketan. Hasiera batean, Oianak Galizian behar zuen, eta orduan proposatu genuen, tira, Oiana, abia puntua zu Galizian zaude, zuek elkarrizketatzen zaituztegu, eta hortik aurrera, Oiana Maritorena azaltzen dugu gure kolaboratzaile bezala, eta baina gero etorri zen konfinamentua, eta ez zegoen Oiana Maritorenarekin Galizian konektatzerik, beraz, gertuago izan genuen. Eta hortik ordaino, oraindik ere, hainbeste emanaldi ez dituzue eskaini garaiaietatik, batzuk bai, baina nahi baino gutxiago. Nahi baino gutxiago, bai, azken aldi honetan berriz hor martxa hartu diogu, eta bai, eta Tolosakoa ere atzeratutako emanaldi hauetako bada, beraz, bihar gogotxo etorriko gea. Euskeraz izango da, denbora badaramago euskeraz egin gabe, baina, bueno, bai, gogoa eta urduritasuna ere hasi da, nabaritzen. Nire bai, uste dut. Publiko osondari erantzuten Tolosan Leidoraretoan, antzerki gozez ari dira. Uste dut oroar, nabaritzen ari dela, bai, azken aldi honetan, eta zineman ere esango nuke, bai. Eta bihar The Big Game ere badugu. Hori da, arratsaldeko 7:00 Andoaingo Bastero kulturetxean izango da, eta lan hau Loke konpainiak egiten du, Olatz de Andresen konpainia honek, eta gero gainera Olatzekin tartetxo batez hitz egiteko aukera izango dugu. Bueno, ostiralak oraindik badu gehiago eskaintzeko modelo aretoan antzokian Zarautzen. Nere Arriolak eskainiko du txor-txor. Nik uste dut oso komedia divertigarria izango dela, eta bueno, lan politia eskainiko du ziur, Nereak. Izen buruare oso egokia ez? We take care of our own?
Ai, ze polita! Bruce Springsteenen kantu, bueno, zarzarrez da baino, berri ere, ez? Beno, eta ostiralea erreparaturik bakarrik ez da egun bakarrean gertatuko, Zurrunbilo 2008 Euskal Arte Eszenikoen jaialdia, oiana? Hori da, aprilan ospatzen da normalian, baina aurtengoan batzeratu egin da, eta asteburu honetan izango da. Eta emanaldiak eskaintzen dira Gasteizko Baratza aretoan. Eta jaialdi honek arte eszenikoen baitan dauden arlo ezberdinetaz arduratzea du helburu. Eta ikuskizun hauek eskiniko dira. Bihar ostirala maketa eta aldi berean panpina. Larun batean erresistentzia arazo fisikoa da eta urruna, eta igandean eskiniko den lana gazteleraz izango da. 43 gradu, 13 minutu, 44 segundu, iparraldera. Ez dakigu koordenata horiek ze izango dira, baina hortxe lana. Eta kasu honetan 7etan beharrean 6etan izango dira ikuskizun guzti hauek. Nafarroruntz joan behar Hori da, Nafarroan, larun batean zaldi urdina izango dute 7:30 atarrabian, eta larun baterako beste proposamen bat, Eta beste name dropping bat, Hoxe. azaroaren 21 larun bata, Asier Kidam Donostian. Hori da, arratsaleko 6etan. Oraindik buruan dut nola Goiuri kontatu zidan goiz hartan. Nik magoetan ez dut sinisten, eske ez dakit. Etorri zen Asier Kidam estudiora, hartu zituen kartak, eta esan zion Goiuri hartu hau. Egin hau, horrela, pim, pam, pum, gure sare sozialetan Instagramen baduzue momentu hori, eta bapatean Goiuri egite, uai! Eta gatzen da, agur! Asier Kidam ikusteko aukera beraz Larratxon Donostian, arratsaldeko 6etan, eta asteburua luzatu nahi duenarentzat iganderako ere badugu planiko, jana? Bai, Gasteizera joko dugu berriz ere, Panpin hautsien dantza eskeniko dute arratsaldeko 7etan. Oien eder Euskararen etxean. Gasteizko kafe antzokian. Eta badirudi kontzertua dela pentsa dezake jendeak, baina ez da ohiko kontzertu bat izango. Antzerki ikuskizunen antzera hasiera eta bukaera izango duelako. Kantuen artean trantsizioak testuekin egingo dira, argiekin, improvisazioak, material elektroakustikoak, bueno, kontzertu berezi horietako bat antzerkiare barneratua. Eta aipatu gabe ezin dugu utzi, ezin ditugu utzi jaialdi hau. Dagoeneko aipatu dugu Tolosako nazioarteko txotxongilo jaialdia, Carmele Cruz eta Rosa Martinezekin aritu gara, baina, Bilboko nazioarteko txotxongilo jaialdia ere, data berean izango da, bai. Eta kuriosoa, Tirijai Tolosakoak 38 edizio daramatza, eta Bilboak berriz 39. Nik ez sinisten, seguro Tolosako lehenago izan zela. Ze Tolosarra den Goiuri, ez eiza handerea. Protagonisten artean badugu, gure name dropping zerrendan murgilduko dugun, beste dantzari, koreografo, denetarik egiten duen emakumea. Olatz de Andres, koreografoa, dantzaria, irakaslea eta arte kudeatzailea. Dantza garaikidean, improvisazioan eta koreografian trebatu da Bilbo, Granada, Bartzelona, Genef eta Londresen. Itzulpen gintzen eta interpretazioan lizentziatua da Granadako Unibertsitatean. Masterra du dantzan, mugimenduan eta terapian Bartzelonako Unibertsitatean. Eta koreografia master bat Londresko The Place erakundean. Interprete gisa besteak beste 2004-2009 artean Katalunian aritu zen konpainia ezberdinekin, De Ambulantz, Iliakan, Antigua y Barbuda eta honako koreografo hauekin, Benoit Lachambre eta John Jasperse. Koreografo moduan asko dira egindako lanak. Yo soy una cosa que dura, Da Capo, Zotropo, Privolba Landin, lehenengo saria Madrilgo 2013 urteko 27. koreografia lehiaketan, El cielo ahora, Esfera, Bardo, The End Game, The Big Game eta beste hainbat. Lan hauetako asko gainera, estatu naiz nazioarteko jaialdi ezberdinetan eskaini izan dira. Frantzia, Alemania, Erresuma Batuan edota Italian. eta 2015 artean bere koreografia lana Bilboko dantza eta sorkuntza espazioa izan zen Muelle 3ko zuzendaritzarekin batera landu zuen, Igor de Cuadra eta Matxalen de Pedrorekin batera. Egitura horren bidez, hainbat trebakuntza, ikerketa eta sorkuntza proiektu bultzatu zituzten dantzaren eta gorputzaren inguruan.
Muelle Hiruko taldeak egindako dantza eta komunitatea egitasmoaren proiektuetako batzuk honako hauek izan dira. Ametsak dantzan, 2014an, Gorputz Txantxak, 2015, eta Imitatzeak merezi du, 2015. Bilboko Ibarreko Landa Institutuarekin batera egindako lana. Lan hauetaz guztietaz gain, Adeko batzordeko kide izan zen 2011tik 2015 arte, eta 2015 urtetik aurrera Kulturaren Euskal Kontseiluko kide da. 2016 eta 2017 artean Eusko Jaurlaritzako dantzan bilaka sorkuntza koreografikoko programaren koordinazio artistikoko batzordeko kide ere izan zen. Horrez gain, Loke konpainiaren sortzailea ere bada, proiektu koreografiko eta pedagogikoak sortzen dituen konpainia. Bere azken lan eta ibilbideari buruz hitz egiteko ekarri dugu gaurkoan gurera Olatz. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Olatz de Andres. Ongi etorri, Arratsaldeon. Kaixo, Olatz. Kaixo, Arratsaldeon. Olatz hortzen begira, hau guztia, hau dena gertatu da. Bai. Lehenengo galdera botako dizut Olatz, eta gero Janak hartzen du hemen agintea, baina kafe utxe izena duen saio edo tarte honetan, guk entrevistatuei galdetzen dizuegu. Ea, kafezaleak zareten, ala ez eta gero estadistika osatzen du. Noski, kafezalea naizela. Bat bakarra hartzen egunean bakarrik. Beraz, gurekin bigarren kafe hartzen duzu, baina esango dugu emozionalki. Bigarren kafea konpainiari dagokionez hartzen duzula gurekin, baina bakarra hartzen duzula. Ondo da. Bueno, Laitz, aipatu dugu, ezta, bihar egongo zaretela Andoainen, Basteron, The Big Game lana eskainiko duzue bertan. Ez da xakea zure piezetan erabiltzen duzun lehen aldia. Konta iguzu zergatik, zer da xakeak eskaintzen dizuna? Nola zergatik hau? Xake ideia de inspirazioa etorri zitzaidan Londresen nengoela 2016an, ikerketa batean, batean azaldu zen jokoak eta azaldu zen desira egitea nolabait analogia bat edo konparazio bat xake tableroarekin eta eszenatokiarekin. Eta nola xake denai joko espaziala, dantza eta koreografia hain espaziala den artea denez, ikusten honor kriston potentziala, ez? Hasi nintzen, egin genuen pieza txiki batan, eta gero torri nintzen Bilbora bueltan, eta Azkuna zentroan, jasun egoitza bat ikerketa honekin jarraitzeko. Eta hortikan lan atea zen The Endgame pieza. Ordan, The Endgameen nolabait horren dramaturgia zen, lau dantzariak ziala jokoaren jokatzaileak nolabait, baina poliki piezak, jokoan hainbeste murgiltzen ziren, pieza bihurtzen zirela. Hau zen, gure planteamendua nolabait. Eta prozesu hortan hasi zen, azaldu zen ideia, ze izango litzateken xake bizidun bat oholtzara eramatea. Ze badago erabat jokatzeko jokontan pertsona realekin, ez? Ze izango litzateke 32 pertsona eramatea eszenatokira. Orduan, ideia horra egon zen barbetxo urte bat edo eta poliki-poliki hasi nintzen lantzen nola izango litzakeen posible hori egitea. Eta orduan, nola pedagogian nago baitari interesatua eta baitari proiektu komunitarioak garatzean, pentsatu nolez lan egitea lau dantzari nukleorekin, nire konpainiko lau dantzariekin, eta gonbidatzea 28 parte hartzaile, xake bizidun hori betetzeko. Orduan, eguna da, juten gehan, ikuskizuna aurkeztu dugun bakoitzean, tokiko jendearekin lan egiten dugu 8 egun tailer baten bidez, erakusten diegu material guztia, nahiko intentsua da. Hori eramaten dugu, hori da aurkezten duguna
antzokietan. Baina da oso struktura nahiko itxia da, ez dugu sorkuntza egiten momentuan, oso pentsatua dago aurre. Nik onartu behar dut, bideo ikusi detenean, lehenengo aldiz, eta oianari esan diot, ai ama, baino zenbat jende, orain koronavirusan asunto honekin, zailtasunak edukiko dituzte horrelako gauzak egiteko? Bai, guztiz. Osea, orain dator bigarren kapitulua. Round 2. Go. Horretan, estrenatu genuna 2019an, eta egin ditugu 2 esperientzi gehiago, 3 esperientzi, nahiko zaila da, proiektuak kudeatzea, eta hori. Orduan, 2020an jenitu niru ikuskizun, 3 esperientzi, Gernikan, Eibarren eta Andoainen. Gernikakoa kanzelatu da, momentuz ez digute berriz programatu, eta Eibarren eta Andoainen aurkezten duguna da, sortu dugu bertsio bat, 5 bertsio. Lau dantzari, bai, egin dugu guzti beste planteamendu bat, zintzan egin zan. Hori aurrerago eramatea, eta esan genuen guazen egitea beste bertsio bat, eta nahiko posi gaude oso polita gelitu da. Egia da ez dela infidela, ez dela bizko ideiarekin infidela, baina beste planteamendua da. Eta honetan esan duzu, 4 dantzari daude, eta zenbat dira lekuko dantzariak gehitzen dituzuen horiek? Honetan ez dago lekuko hori. Ez dago, pentsatu genuen, tailer txikiago bat egin, interbentzio tokikoekin, interbentzio txikiago bat egin, baina ez da posible, antzokiekoekin, programatzaileek ez dute ikusi erresa bideratzeko orain, ja bost dantzari orain. Bost, ados. Aipatu duzu ez, gazteekin lan egitea, komunitatearena, pedagogian ere zuek lan asko egiten duzuela, zer ronka dituzurek zure ustez gazteekin lan egite honek? Eta horrez gainera nahiko nizuke galdera lotu, Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan ere uste dut klaseak eman dituzula magisteritzako edo magisteritza ikasten ari diren hoiei. Magisteritzan gorputza ikasteak, gorputza nola erabili ondorengo ikasle hoiei erakusteko garrantzitsua da? Guztiz. Magisteritzan nik ez dut klasea eman zehazki, baina guztiz ikusten dut beharrezkoa eta tresna oso erabilgarria, azkenean ikasketak daude oso buruan zentratuak, eta gara bakarrik burua, gara burua eta gorputza, eta gorputzaren bidez ikasten duguna, hor nola posentatzen dan, nola inkorporatzen dugun, nunca mejor dicho, zer sakonago ikasten dira, gauzak esperientziaren bidez, eta gorputzak almentzen digu esperientzia potentziatzea, ez? Gazteekin, gazteekin lan egiteari buruz, eta ikusten dut, ez bakarrik, alde batetik, sensibilizazio lan bat da, baina bestetik da, pertsonari ematea tresna gehiago bere garapenerako. Gorputzen egitea da, zure kapazitateak guztiz garatzea, egingo duzun edo zertarako. Naiz eta gorputzari dedikatu ala ez. Bai, badugu galdera bat, Olatz Andresi ere azaldu behar diogu. Astez-aste egiten dugu alako lotura bat joan den asteko pertsonaiarekin. Alegia datorren astean, gure entrevistatuan orden dakigunean oianak eskatuko dizu, galdera bat ari bialtzeko. Alegia, ez da galdera bat hausaz eginikoa, baizik eta jakingo duzun norden entrevistatua. Baina aurreko astean gurekin izan genuen aipatu dugu Arkaitzkano, eta Arkaitzkanok ere zuretzat bidali du bere galderatxoa, eta entzun eta erantzun egin beharko duzu. Beti eman izan didate inbidia berezi bat hitzien beharri gabe eta gorputza soilik erabiliz dantzariek bezala katarsia lortzeko gaitasuna duten horiek guztiek. Eta bestalde dantzariek antzokietan ez ezik beste hainbat lekutan dantzatzeko eta ekitaldiak egiteko duten gaitasun hori ere inbidiagarria zait. Olatz de Andresi galdetu nahi nioke, inoiz dantzatu ez, baina gustora dantzatuko luken zein leku ote daukan burutan.
Ze ona galdera. Bai. Eta Olatz Andresi denbora emango diogu pentsatzeko, ze galderak badu bere mamia. Akaso bapatean baduzu baina. Zintzen, ikusten diazue ondo, ze nire irudiak... Bai, primeran. Arpaiatzen dago, bale. Osa, burura etorri zaidan lehenengo gauza da museoak. Ez da, museoak iruditzen zaizkit espazio aluzinantiak dantzarako. Ze, bueno, dauzkaten dimentsioagatik, baita ere publikoa nola kokatu daitekeen ematen digun aukeragatik, eta, bueno, nolabait dago zerbait oso sakratua museoetan eta errespetu handia aurra aurkezten diren obretara, eta nik uste mugimenduari ematen ondo datorkiona. Eta museoren bat konkretuki datorkizu burura? Edo... Bueno... Bueno, Guggenheim, por supuesto. Baina batez ere goiko saletan. Orain dago La Furelia son exhibizio, La Furelia sonen exhibizioa, eta goian dauka, dago sala bat delan, dala eliptikoa bezala, gaur ventiladore bat egan egiten, salan, bueno, espazio aluzinante bada. Eta baita ere, obren artean lan egitea, Richard Serraren burnizko kurba horiek dia aluzinanteak ere, mugimendua inkorporatzeko. Bai. Museoetan, obra plastikoen harremana eta mugimenduaren harremana kriston, bueno, posibilitateak dauzka, antzokiak ez dizkizunak ematen, ez? Bai. Zure proposamen artistiko asko gainera, kalera ere eramaten dituzu, eta leku berezietara, ez dakit hori den zerbait ere publikoari edo ikuslegoari hurbiltzeko modu bat, zer da honekin lortu nahi duzuna gainera, lan batzuetan ere ez, horrela arropa traje hoiekin, ez dakit, ikusezinezko zea hoiekin egin dituzu, uretan ere, zer da horrek eskaintzen dizuna? Bai. Nolabait espazioa, gure espazio kotidianoa edo ezagutzen duguna deskubritzea bezala, ez? Begi batzuekin ikusi alizatea. Hori alde batetik, Doppelganger proiektuan, mentzionatu duzunean hortan, bueno, nolabait traje horiekin nola gorputza dagoen bultotala, ez? Nahi genuna sortu zen publikoak ez jakitean un azalduko ginean, espontaneoak egitea leku desberdinetan, eta horrela ikusten duen pertsonak ez da prestatzen pieza ikustera motako erlazio bat sortu nahi du, eta baita ere, hori, nola mugimendua, bai, mugimendua, koreografia, nola leku desberdinetan, nola, bai, lekua asmatu egiten du. Streaming bitartez ikusten nahi zaretenok, ikusten nahi zarete Doppelganger pieza, baina, bueno, irratitik entzuten duzuten antzako, haike ikusten, bidantzari, kalean, eliza baten aurrean, parke batean, uretan, leku askotan. Bai, egia esan oso politia da, Gorputzen edertasun hori, mugimenduen harmonia hori, eta liberian kalearekin nola ezkontzen diren. Bueno, golatza iziona, ez? Lekuen berrasmatze hori azkenen dantzaren bitartez, ez? Bai. Baita ere, pieza hortan landu duguna asko da denborarekin. Osea, denbora motelarekin, kontrastatzeko gure eguneroko, hori. Azkartasuna ere agian, ez? Edo... Nolabait pausa momentu bat eraman alizateko.
Pentsa, aurreko astean, Arkaitzkan horekin aritu ginen moteltasunaren, guk aipatzen genuen, ez? Slow food edo janari motela, argazki gintza motela, literatura motela, ala beharrez, berak esaten zuen, ez? Idazleok. Moteltasunaren aldarrikapena. Hori da, moteltasunaren aldarrikapena, eta nahi gabere hortan ari gara, ez? Dantzak ere eta koreografiek erritmo bat inposatu behar dutela guk hain azkar konsumitu nahi dugun horren kontraposizioan edo, ez, Olatz? Bai, guztiz. Ni denborarekin dakat interes handia. Eta, denbora espazioa bezala koreografian da klabe, no? Gorputza espazioa eta denbora dira hiru ejeak, nolabait. Eta orain urrengo artean hasiko naiz proiektu bat, ikerketa proiektu bat denborari buruz. Esklusiboki, denbora tresna koreografiko moduan nola sakontze, nola dantzari buruz. Adion barko dugu, hemendik denbora batea, gero horri buruz hitz egiteko, beste batean. Beste baterako, bai. Aipatu duzu denboraren inguruan, azterketa hori egingo duzula, eta zure lanak oso ezberdinak izan dira, eta abia puntu bezala elementu ezberdinak izan dituzte, ez? Lanen batean mitoren bat hartu duzu oinarri, eskulturak ere bai, fotogramak, zinema eta gorputza uztartuta, nola ekiten diozu lan berri bati, edo nondik datorkizu inspirazio hori? Hoien azpian denbora dago. Atzean denbora dago. Argazkia eta zinemaren atzean denbora dago. Denbora da zerbait dagona beti nire interesen atzean beti hor dago. Hori alde batetik. Eta gero, nola ekite, ez dakit nola iristen dan ideia. Ideia edo apetentzia iritsiten da. Gero egiten dudana, behin izendatzen edo definitzen dudanean, identifikatzen dudanean zeri buruz egin nahi dudan lan, nahiko lan, azten naiz egiten dut trabajo de mesa, egiten ikerketa bat kontzeptuala edo dramaturgikoa, imaginarioari buruzkoa, mailan iserita nolabait. Eta gero hori nolabait bigarren fasea da pixkat, hori nola eramango nuke gorputzara, nola materializatuko nola espresatuko nuke gorputzaren bidez, hori, aurkitu ditudan hainbat edukiak. Eta gero estudioan, azten gara praktikatzen dantzariekin, ikertzen beraiekin, nik plantatzen ditudan pauten bidez, hori, eduki horiek, pauta fiziko horiek, eta gero, sortzen edo garatzen dugun materialarekin, gero azten gara, konposaketa egiten. Edo edizioa, edo gero gai. Sakontzen eta gero konposaketa egiten. Eta musika normalen etozten da beran dugu, aria hasieratik, ez dugu lantzen musikaren bidez hasieratik. Interesgarria hori. Ez askotan pentsatzen dugu agian musika dela lehen da biziko gauzetako bat dantza sortu aurretik. Askotan pentsa dezakegu akaso, baina ez du zertan, eta aipatu dugu Loke konpainia, bai, eta proiektu koreografiko eta pedagogikoak lantzen dituzuela, eta zuk ere esan duzu ez, pedagogian ere garrantzi handia ematen diozula arlo horri. Eta hemen elkarrizketatu izan ditugunean beste batzuk ere, ikusi edo ikusten ari gara dantza konpainia asko ari direla sentsibilizazio lan hori ere egiten. Zer uste duzu Olatz ekar diezaiokeela dantzak, gorputzak, pixka bat gizarteari edo komunitateari? Pixka lehen osan dudana, ez? Gorputza da guztiok daukaguna, eta nolabait gure gorputzarekin harremantzeko, erlazionatzeko, era berriak, gorputzarekiko konstientzia
garatzeak eta zure espresioa gorputzaren bidez garatzeak nola gizaki kompletuago bat egiten dizun eta gure arteko harremanak ere ez hobetzeko, baina gure arteko beste harremantzeko beste erak ere eskaintzen dugulako ze hainbat ariketa egiten ditugu taldean, talde escucha de grupo, improvisazioak, non beste motako dialogo bat sortzen dan, ez? Eta hori beste munduan egoteko aberasgarriago batean. Olatzuk residentzia ezberdinetan aritu zara zuazkeneko urtetan, eta badirudi dantza munduan dabilen jendeak horrelakoak behar dituela aurrera egiteko. Nola ikusten duzuzuk, Gaia? Bai. Bueno, a ver, erresidentziena da el tema. Bueno, baita zer, espazioarena da el temazo. Dantza egiteko espazioa behar dugu. Berdak, nire behar dutez ofizina bat lan egiteko, guk behar dugu espazio bat. Orduan, karo, ez daukaguak espazioa egunero eukitzeko aukerarik. Orduan, erresidentziak ematen dizkute, ematen digu aukera, periodo batean, lan egite espazio on batean. Gero, hori da Europan garatu den modelo bat nahiko, ez? Baina Europan adibidez, egoitzak laguntzen dituzte diruarekin. Orain, hemen egiten dana da, espazioa eskaintzen da, baina dirurik ez du, diruarekin normalen ez da laguntzen. Europan adibidez jende askok egoitzen bidez sortzen du, baina guk egoitzak dira espazioa, lan egiteko espazioa ematen digutenak, baina aldi berean produkzio, ekoizpen eskatu behar dugu Eusko Jaurlaritzan. Eusko Jaurlaritzan diru eukitzeko lan egiteko. Entxeguak ordaintzeko eta bidana. Ezagite, ikatu nahi zen. Oso argi, bai. Asko gustatzen zait, baina uste hobetu ahalko litzatekeela, hori, pentsatuz, egoitza bakarrik ez dela espazio baizik eta igual eukidezakela laguntza bat, eta gero jarraipen bat lan hori, formatzaileak edo konexioak beste espazio, edo bolo etorkizunean boloekin. Zonet, estrategikoagoa izan ahalko litzateke. Olatz Andres, gu poliki saio amaitzen ari gara dagoeneko eta agurtu egin martzaitugu, baina noski aurretik eskerrak eman da, eta benetan plazar bat izan dela onartuta, eta nahi duzunerako gure ateak eta gure gonbitea holaxe luzatuta. Txeke zuria luzatzen digu, Olatz Andres ere. Zorterik onena eta mila esker, Olatz. Eskerrik asko. Eta bai, eta eskerrik asko lako programa bat eukitzagatik. Eskerrak zuei artistoi. Nahi duzun arte, Olatz? Agur. Mi esker. I would shiver the whole night through. The husband was a hardwood. Eta sarreran aipatu dugu, aurreratu dugu Nirvana taldeak gaurko egunez 1983an grabatu zuela MTV Unplugged in New York diska hau. Gerora azaroan ere, 1984an kaleratu zutena. Ordurako 7 hilabete pasata ziren, Kurt Cobain hilda aurkitu zutenetik. Eta guea Did You Sleep Last Night kantu honekin agortu beharko dugu, gaurko osteguneko saio hau. Ja. Gilago nahi zenun? Ze azkar. Bada, toza txaleko 6 agor gain gainean. Oiana Maritorena datorren ostegun arte? Ez? Bihar arte, Oiana. Bihar arte, bihar! Nahi duzu mezurik utzi seinalero ondoren? Isiri eraten nahi. Dano gantzokira, dano kultura kontsumitzera, eta gozatu bizitzarekin. Gozatu bizitza. Goiri ez iza bihar arte. Bihar arte. Eta zuei entzulei ere eskerrak hor uinen bestaden izateatik naiz irratian, bigarren kafea bihar arratsaldeko 4etatik aurrera gehiago eta gainera saio berezi xamarra. Ze asteko onena
berreskuratuko dugu, baina hortik haratago ere izango dugu noski, mai Gorostiagarekin aritzeko aukera, eta, bueno, ipuin kontaketatik, antzerki gintza txiki hortatik ere, noski badugu estilaletan zer kontatua, eta bihar Goiurik, eta entzuleak, Ez esan gehiago. bere ipuina izango dutela, sonbar, no? Bale. Pentsatzen non, biharko sekretu gehiago kontatu. Ikustezu ez oiana, ez dituzten. A ber, gaur, gizonezko nazioarteko eguna dela esan dugu, ezta? Barkatu, egia da. Oiana zei gehiago izketan. Eske, mesedez, gaur guritu gaten zaigu, zezuek privilegiatu batzuk zarete. Hala, bagoaz dela, izan ondo, eta ironia harrapatu ez duenarentzat, saioaren hasiera entzun, noski, bestela hemen horreite pentsatuko du eztena. Izan ondo, nahi duzen artea, jo. Keep calm and bigarren kafea.